Hala esan nahi dugu. Zenbat emakume gehiago jasan behar dituzte eraso sexistak. Guk ez dugu bakar bat ere onartuko. Are gehiago, tinko eta irmo salatuko dugu emakumeen aurkako indarkeria kasu bakoitza. Zoritxarrez, lerro hauek herrian, zizurkilen gertatutako eraso bat salatzeko dira. Uztailaren 8an, goizaldeko ordubietan, emakume zizurkildar bat bere bikotekideak jipoitu du. Biktimak erasoa salatu du jada. Zizurkilgo udalak babesa azaldu nahi dio herrikideari eta bere eskura dauzkan bitartekoak eskaintzen dizkio. Horrez gain, emakumeen aurkako indarkeria ozen salatzen dugu. Hau ez da herrian gertatu den lehenengo genero indarkeria kasua. Baina espero dugu azkena izatea. Zeren eta argi utzi nahi dugu. Ez dugu emakumeen aurkako eraso sexistarik onartu. Aski da.